Kaixo, ongi etorria. Txillida Matematika Olimpiadako problema hau nola egin daitekeen azalduko dizut. Problema hau geometrikoa da, orduan izenburuak dio. Paper txoria edo pajarita. Karratu batean bi arku marratu dira. Bat eta bi. Aurkako A eta C erpinetan zentroa dutelarik. Orduan hemen dago zentroa eta orduan hemen ditugu biak, ezta? Karratuaren aldeak 10 zentimetro neurtzen badu, kalkula ezazu ilundutako zonaren azalera. Orduan, hau karratu bat da, eta ikusi bat dugu hauek zer diran. Luzatzen badut, horrela, eta konpasa sartzen badut erpinean, eta buelta ematen badut, argi ikusten da, hau dela zirkuluaren laurdena. Orduan, hau da laurdena eta hau da beste laurdena. Orduan, ilundutako zona kalkulatzeko egin beharko nuke. Lehenengo, karratua neurtu. Bere azalera. Gero kalkulatu zirkuluaren erdia, ze laurdena eta laurdena erdia da. Orduan, kalkulatzen dugu erdia. Eta kenketa egiten badut, lortuko genuke gu behar duguna, ezta? Hau. Justu hau. Bueno, hasiko gera orduan, behar dugu honen formula eta honen formula, eta ea datuak baditugun. Honen formula zein da? Azalera izaten da, aldea berbi. Jarko dut hemen karratua. Aldea badakigu zen baden? Ezta, esan digute 10. Orain bako nuke 10 berbi. Beraz, 100 zentimetro da honen azalera. Horra jarriko dugu azalera totala berdin. 100 ken, eta ikusi barru zen baden. Azalera zirkuluarena, zirkulal erdiarena noski, izango da pi bider R berbi zati bi. Erdia delako. Erradioa behar dugu. Erradiorik ez dugu. Ez digute esan. Orduan, zer atea dezakegu hemendik? Elkartzen baitut A eta C. Atea zaigu triangelu zuzen bat. Horrek esan nahi du, hau kateto badela, eta hau kateto badela, eta hau hipotenusa. Orduan, marrazten badugu hemen, izango litzateke erantara. Zeban neurtzen du honek? Esan digute 10. Eta beste aldeak 10. Eta honek diametroa. Izango litzateke erantara. Diametroa berbi, berdin. 10 berbi gehi 10 berbi. Orduan, hau izango litzateke 100 gehi 100. Eta hori izango litzateke 200. D, berrezai da, jartzen du hemen errotzen, eta orain hau simplifikatu inbarko dugu. Nik uste ja, bigarren mailan gaudenean eta jakin behar dugula hau nola kalkulatu. Tengo genuke horrela. 200, zer da? 2 bider 100, horrela jarko dut. 100 bider 2, hori da 200. Eta hau bat guzen baden. 100 bider 2-en erroa. Zer bat hori? Izango litzateke 100-en erroa da 10, eta hori horrela utziko genuke. Hori da diametroa, baina ez dugu atera R. Horran, R zen izango litzateke honen erdia. Ze diametroa 2 erradioz osatuta dago. Horra ingo dugu, hau, zati 2. 10 bidertzen ari da. Horran, 10 bidertzen, 2 zatitzen, egin dezakegu, 10 zati 2 bost. Horran, erradioa, badakigu dela, 5 errodi. Hori jakinda, kalkulatu dezakegu azalera. Izango litzateke erantara. Pi bider, hau berbi, hori jarriko dut parentesi artean, oso importantea, zati 2, berdin. Jarriko dut marra bat, hobeto ulertzeko. Pi. Egin behar dugu, 5 bider 5, 25. Eta
erro bi bider erro bi. Hori jakiko duzu egiten, ez da? Erro bi bider erro bi, da erro lau, eta hori da bi. Horran, hau da, bi. Eta zati bi. Ze ikusten dugu, bi bidertze, bi zatitzen kanpora, beraz, azalera izango litzateke, arrebes jarri behar da, 25 pi zentimetro. Azuzeten jartzea karratua. Akatsa handia, azaleak karratuak dira. Eta ere bai, karratua. Orduan, jarriko dugu horrela, 25 pi. 100 ken 25 pi, hori izango litzateke soluzioa. Ez aizula gustatzen, orduan kalkulagailua erabili behar dugu. Orduan, hartzen duzu kalkulagailua, eta 100 kendu 25 pi. Eta, aterako zaizu, 21,56 zentimetro karratu. Horran, jarrezak ez du soluzio bezala hau, eta hau. Gertatzen da, hemen berdin jartzen dugula, eta hemen ezin dugula berdin jarri. Hortze jarri bat dugu, gutxi gora bera. Biribildu egin dugu. Eta horrela maituko genuke problema hau. Bideoa lagungarria izan zaizulakoan, beste bat arte. Agur?